Garbiketaren bukaeran, ia 900 kilo hondakin jaso genituen. Behobia zubitik, Santiago zubiraino. Erreziklabiziklatuk ekimen handi bati ekiten dio aurten ere, mugaz bestaldeko garbiketa global bat antolatzeko. Zergatik nik esaten dudan bezala beti, Bidasoa ibaia bi herrialdeen bizkarrezurra dela. Eta biztanleria, bihotza, bultzada ematen diona eta osasuntsu egon dadin, arraunez egin behar dugun. 2019ko irailean, World Clean Up Day egunarekin antolatutako garbiketa bat egin genuen, eta harrituak gelditu ginen, zen da hasiera batean jendeak esaten zuen etzuela hondakin askorik ikusten, eta garbiketaren bukaeran ia 900 kilo hondakin jaso genituen. Bilta garbirekin kudeatuta. Gune zehatz batean? Bai, hori da, Behobia zubitik, Santiago zubiraino. Eremua oso txikia zen, aurten aldiz Lesakatik Hondarribiraino, luzeagoa, baina eremu txiki batean kantitate asko jaso genuen. 900 kilo. Bai, ia, bai. Kilo, zertaz, denetarik? Denetarik. Bai gurpilak, bai edukiontziak, bai plastikozko botilak, burniak, bainera bat, komuneko bainera bat jaso genuen, eta jendea harrituta gelditu ziren. Jendea harrituta gelditu zen eta gu baita ere. 900 kilo denen artean, 180 pertsonen artean. Harrigarria da eta hor faktore asko sartzen dira, bai gizakiaren, gizakiak botatzen dituen hondakin guzti horiek. Apropos, izan daiteke, edo gaizki kudeatutak izan da, ibaian bukatzen dutenak. Eta gu industrialde barnean bizi gara, eta industrialde horrek kalte egiten du baita ere. Bai isurketak, eta bai ibaian bukatzen diren hondakinak.